urte beranduago etortzen gara eta ikusten dugu posible izan zen aldaketa ezin izan dela gauzatu. Momentu batean, akordio batzutara ailegatu bat duen ere eta uste genuen Gasteiz hirirako onuragarriak izan zirela akordio horiek, esaterako zuloa itzen genuen, edo berretero esanako akordioak gauzatu izan ditugu, baina ikusi dugu urtara konpromiso diotiola ez dira eutzi. Gainera, berak ere esan zuen legealdia hori izango zela elkarbizitza dela eta bi urte berandugu berak sortu du elkarbizitzan arazo handi bat. Eta uste dugu, Gasteiz hirian elkarbizitza ezin dela arriskuan jarri. Aldaketa hori, Partido Popularraren diskurtzotik hurbiltzearena, imitatzearena ez dela egokia hiriarentzat. Hiri hori eskatzen duena da horren egitea. Ez dauden arazoak ez sortzea eta berrez dauden arazoak konpontzea. Eta handik haratago hiri bezala horrela egitearena. Bide horretan, Euskal Herria Bilduk ere lan egingo du, lan egiten ari den bezala, horretan horretarako